Aurreko bideoan ikusi dugu nola partekatu arbel bat konferentzia batean. Interneten baditugu beste tresna batzuk, behar bada zabalagoak direnak, partekatzeko baita ere, arbelak edo, eta etekin gehiago ateratzeko. Frogatuko dugu batekin, Padel, behar bada Padlet, behar bada ezagutuko duzue, eta ezagutzen baduzu orain ikusiko dugu, nahiz eta pizka bat gainetik bakarrik. Nik hemen daukadia zabalik, Padlet horria, padlet.com, eta orduan, egingo dudana izango da, Padlet, arbel bat edo, hasi eta gero partekatu. Bueno, orduan, hasiko naiz, hacer, berri bat, baditugu aukera batzuk, baina, frogatu dituzu aukera desberdinak nola funtzionatzen duten, baina nik normalean, behar bada erabiliko nuke lienzo erabiltzen badugu mugitu ditugu, jarretzen ditugun gauza guztiak alde batetik beste batetara, muro adibidez barruan ezin dira mugitu, kokatzen dira haiek bakarrik, edo erabiliko nuke tablero, hor, kolumna, hor, zutabeetan antolatzen direlako. Eta orduan egin alditugu zutabe desberdinak, gai desberdinekin, ikasleekin lan egiteko eta haien ikarpenak egiteko horietan. Frogatuko dugu lehen horrekin, lienzo. Orduan egingo dugu selekzionar eta hasiko da. Hemen azten da pizka bat hori zeo zer esaten, baina esango diogu zerrar, eta hasiko gara ja egiten. Zeo zer gehitzeko, lehenengoz partekatuko dugu, orduan sakatuko dugu compartir, eta egingo dugu copiar el enlace en el portapapeles. Sakatuko dut, kopiatu egin da en el portapapeles, orduan bueltatuko naiz konferentziara, eta txatean jarriko diet besteei pegar esteka hori. Badaukat bi esteka, hau da lehen egin dudan froga bat, eta hau da esteka bigarrenera. Itxiko dut txata, eta ikasleak zabalduko du bere txata, eta berdin baditu biak, hau da azkena, oraingoa, eta sakatuko du. Eta bagaude biok padel berean. Irakaslearen padela, itxiko dugu hau, eta ikaslearena. Hasiko gara gehitzen, edo nork gehitu alditu elementuak, beti da gutxi gora bera berdin, izenburu bat jarri eta salpen bat, eta honetan, horregatik daukagu aukera gehiago, badaukagu zeo zer edo gauza edo elementu gehiago txertatzeko. Sakatzen badugu 3 puntuetan, hemen daukagu kargar, hori da artxibo bat ordenagailutik, izan aldea dozen motadako artxiboa, vincular, URL bat jarri hor bertan, klik egiteko eta bilatzeko horri horretara, Google irudiak bilatzeko bideoak eta bar, argazki bat momentu honetan egindakoa nire kamerarekin, bideoa baita ere grabatzea nire kamerarekin eta hor txertatzea, abotsa grabatzea, pantalla grabatzea eta hor jarri gero, irudi bat egin, sakatzen badugu agertuko da aurretik bezalako arbel bat, eta, probatuko dugu orain beste batekin, ja hau egin dugunez, sakatuko dut eta egingo dut beste bat, ikusteko azkenengo aukerak. Hemen dibujo izan da azkena, leku bat, gure ubikazioa edo jarri aldugu, edo beste padletekin lotu edo. Orduan hemen baditugu aukera gehiago, bada tresna gehiago erabiltzeko edo elementu gehiago jartzeko, eta momentu batean izan alda beste aukera bat, beste aukera majua eta polita, ikasleekin partekatzeko eta lan egiteko. Frogatuko dugu beste padel mota batekin, joango gara atxera honetan, eta hartuko dugu zutabeena, hartuko dugu, eta berdin, hasi bezain laster, esango diogu compartir eta copiar el enlace. Orduan, zertatuko dugu berriro esteka hori txatean, eta bitari. Ikasleak jasoko du esteka bere txatean, eta orain berriro egongo gara padel berdinean. Hau, izten badugu, hemen
zure lehenengo zutabea, lehenengo zutabea. Hau antolatuko dugu zutabez, eta orduan hemen bertan antolaturik izan aldugu ja gai batzuekin, gero ikasleek, bakotxak, bere ekarpenak egiteko hor bertan. Egiten baitugu zutabe desberdin batzuk, adibidez gai konkretu batzuekin, bakarrik iruzkinak egiteko, ikasleek iruzkinak egiteko, irakasleak, bakarrik sakatu behar da gehi botoian, eta joan gehitzen zure ekarpenak gai horretan. Beste bat, edo. Eta batzuetan aktualizatzen dira automatikoki, beste batzuetan agertzen da mezu bat. Desactualizado en otra parte, actualizar eta aktualizatzen da. Horrela, eta tresna hau erabiliz, beti izango dugu aukera gehiago, elementu gehiagorekin jolasteko.